Donostiako Gros auzoan ekin dio hauteskunde kanpainari Eusko Alderdi Jeltzaleak. Iñigo Urkullu lehendakari gaiak esan du bidegurutze batean dagoela Euskadi, etorkizuna jokoan dagoela eta EAJ-ak erantzukizunak hartuko dituela. Telebistako Euskadi pregunta saiotik nator. Orain, Eusko Alderdi Jeltzalea PNV responde saioa astera doa. Urkulluk esan du 175 konpromiso eta 610 ekimen daudela jeltzaleen egitarauan Euskadi berri bat eraikitzeko. Hiru nazio erronka aipatu ditu: krisia gainditzea, bakea eta elkarbizitza irabaztea eta Euskadi Europan nazioa izan dadila. Euskadi aurrera, hau da gure konpromisoa, denon artean lortuko duguna, elkarrekin eta elkarlanean, etorkizuna geurea da, programa bete egingo dugu, hitza ematen du. Lehendakari gai jeltzaleak esan du datozen 2030 urteak jokoan daudela hauteskunde hauetan.